edizio asko dira hemen krosa antolatzen duzuela, aurtengo honetan zen muzioan da parte hartzaletik? Bueno, aurten Behobia zala eta bar, eta hau ja lehen aurretik itezen da, guain atzetik jarri da, fetxak ala esaten du, eta jendeak Behobia bukatu, eta gero hau ondo etortzea 10 kilometroko helbidea, buelta da, eta hola. Lehen Behobia prestatzeko izaten zen, orain Behobiatik hankak askatzeko izan daiteke? Baitare, eta hanka pixka soltatzeko, eta belaxe baitare, San Silvestreko korrikako herritan askotan, da bitartea pixka betetzeko ondo etortzen zaio korrikalari. Heldu ez gain, lehenengo umeek izaten dute parte hartzea? Bai, lauek eta laurden umeek die, eta rotondatik rotonda, xoabe, eta umei post pixka jartzeko hola egiten da, bai. Eta lautar ditan izaten da, masterrek. 10 kilometro dira, agian batzuentzat gutxi izango da, baina hemen herrian gora bera askoko errepida duzu. Bai, leheno garai bat jartzen gendun hor kanpo futbola eta ebit ez dut lokatza eta bar da jendea pixka kexatu izan. Eta orduan gauz errexiago egiteko, dana karretera da, hor etxe batzun atzetik eta bar. Baina herrien hola pixka txontxorra egiten duen, korrika errepitxoa bai jutekon eta bai etortzekon asko gogortu itea bai. Azkenerako min egingo duen hanketan, ez? Bai, min itxeuzatik jende asko eta denboa itea juten 10 kilometroko denboa hoi eta hoi oso gorra gaitzea, denboa itea. Muy duro porque hemos ido bastante a tirones y bueno, yo como estoy preparando la maratón todavía no estoy muy rápido, me faltan 2 semanas para correrla y bueno, hoy era un tipo test así para coger un poco de velocidad. Sí, consigo la victoria, pero a mitad de la carrera la verdad que no confiaba nada en ganar porque no iba nada cómodo, pero bueno, al final en la última subida he pegado un cambio más que nada para ver si descolgaba unos cuantos y la sorpresa ha sido que me he ido solo. Contenta, ya había venido el año pasado, la primera vez que venía el año pasado y hombre, una carrera dura, subir, bajar, pero bueno, bien, con sensaciones buenas y desde el principio he marcado un ritmo 4 y bueno, he podido seguir hasta el final. Sí, la verdad es que hay una zona que es bajada, otra subida y eso se nota, pero bueno, bonito, encima nos ha respetado el tiempo, así que bueno, bien.